Iruñerreko itzuli honetan, etapa erregina, bi etapa polit eta gorra ikusi ditugun, eta biak zuretzat. Nola junda gaurkoa? Gaur oso gorra izan da. Hasieratik atzo bezala jende asko jun nahi izan da aurrea, eta azkenean sortea izan dugu bitzirrindulari horre egoteko, eta gero atzetikan erazoak izan direla eta aurrera gerturatu geha, eta gero erazo egin dut, eta azkenean meta daño junaz. Erasoa jo, girgila hon, edo zu bakarrik, zer nolako ibilbidea, 30 kilometro ia. Bai, apostu egin dut, banekien hanka honak nuzkala, eta helmugaraino. Baina, pena, supongo, 40 segundo izan dituzula 50 minutu batera iritsi zarela, baina azkenen helmugan 0, ia harrapatu zaituzten. Justo azkenengo kilometroak luze izan dira niretzako, baina, generala lehiatzeko ez taldeki daukegu eta posik bi etapa hauekin. Zakit zer geratzen zaion, alinko kanpainolo taldeari, zailkapen nagusia bihar lehiatzeko? Ikusiko duz egiten dugun, baina bihar aukera izango dugu baita ere zailkapen nagusia erasotzeko. Zorionak. Eskerrik asko.